oraindik gogoratzen dut amak bota zidana. Osea, ez dut inoiz tiket bat sakarrontzira botako. Osea, eta bakarrik 20 euro izan ziren. Osea, imaginatu askoz gehiago izango balitz. Kontua da, normalan ez ditu dela tiketa gordetzen, ez fakturarik, ez da badakizue diru zorroan, ialekurik ez dagoela, eta imaginatu beste paper beti botatzen ditut tiketak, aurikular batzuk behar nituela, horako batzuk, eta korrika egiteko. Erosita gero, beti egiten dudan moduan, sakarrontzira bota nuen tiketa, pentsatu inoiz ez dut gorde, eta orduan hori. Baina beti probatzen ditut. Etxerakoan probatzen ditut, eta ea zeo bat ondo doan edo ez, eta gertatu zitzaidan da zen, holako bat, erakutsiko dizkizuet, holako bat ez zioala. Horrengo egunean, probatzerakoan, bateria kargatuta zegoen, baina aurikularra ez zegoen. Dendara joan nintzen, eta sorpresa izan zen, hori ezin nola aldatu, ez da konpondu. Hori txartelaren justifikante, ordaindutako justifikantea, txartelarekin ordaindutako justifikantea eman nion, baina horrek ez du balio. Hemendik aurrera, badakit ikasi dut zer egin behar dudan, eta hemendik aurrera tiketa gordeko dut.